Oxan Tolosa, Gabon. Gabon. Bueno, esan diagu, lau partidu direla, lau egunetan segidan. Eta azteko hause, eta hasiera indartsua. Itxura oso politia di partidu hori. Bai, bi txapeldunak izanak, bi aurre. Elkarren aurka izan. Kantxa osoa buruz buru. Hori bai, 2001 urtean, lauta erdiko txapelketaren finala jokatu zuten, eta orduan Barriola izan zen irabazle eta txapeldun, 22 eta 10. Eta partiduari hasiera emango diona, Abel Barriola bera izango da. Hortxe du. Sakatzaile handi, hor saketik linea handi izan dudik. Eta atzelari izateko, hortan oso trebea, patxi hugi baino hobeto gehiago sakatzen dik, normalen bintzat. Pilotari aski ezagunak diren arren, merezi du ba, bi pilotarien hainbat doai azpimarratzea. Barriola esan bezala, sakatzailea da, esker oso politia duena eta egokia. Bai, bike hankarinek, ezker elegantea, bike bai, Abel Barriolak bai, jo tanto atzelari izateko tanto ondo bukatzen dik, bi paetakin, dejadakin, eta patxi hugi berriz, hankarine, bi esku luzek, golpea, dejada. Horren efektuari, estropoz egin du. Eta begian jodu pilota. Begian jodu pilota Barriola. Zer gauz xelebrea, Hauxe, ba xelebrea. Efektokin buelta dui pelotoi, Barriola ez teke atzeak azetorrean, jo aurreko boten ez teke iritsi, biharrengo jodik pelota, eta pelota begira juntzaio, bai iritsiko dugu. Ez dut edu ezterri izango behintzat, mira, horixe da zakea, gero askotan egiten duen bezala, efektu eman dio Eugik. Eta begira, biharren boten jotzedik. Bai, hortxe, begian jodu pilotak Leitzako atzelaria. Hasiera partiduak, baina ez du ezer, hor da Abel Barriola, golpe handixiagoa beharko du. Hau partidotik kanpora lagatzeko, orain Eugik galdetu egin dio ea zer moduz, eta badirudi arazorik ez duela. Zera, xelebrea benetan partiduak. Eta beraz bat eta huts, Patxi Eugi aurretik. Eugirena da zakea. Hortxe da oizkoa. Barrik alditxo egin. Atera du. Ezkerrez eramateko moduko du Barriolak. Alaxe eraman du. Badakizue, Patxi Eugi eskuko minez ibili dela. Baina ez du itxura zarazo onbirik. Lehen da biziko pilotak adauetan ikustezak egunez. Sotamanos, gainean da. Eugik ez eraman. Ez da pilotakada santua izan, baina Sotamanos sartzen denean pilotaria askotan gertatzen da pilotakada bihurria, urrengoa. Eustea eta kostatzen dek, pixukin etortzen dek, eta urduan ezpa gozatzen, bakik bihurri zuten dek. Eta hor pixka behartuta sartzen dek, Barriola, beherantzen hartzen di pelotoi, Sotamanos eta gozatu bare txapagaina juntzaiok, eta gero Patxi Eugi izan dek, bildu ez duna. Aimarretzeo, gaur parretzeo, baina hasta lehenen beste kontuaz izango jo. Bai. Serio hori beharko dik. Bai, zeharra izango du aurkari, astelenean, Eibarren Olaizola bigarrenak, eta zeharra jokatzen ari den bezala jokatuta, eta bera puntuan ez dagoela egia baldin bada. Uste dut, ura ere partidu ikusgarria izan daitekela. Kostako zaio, edon hori ere zeharrari irabaztea, Bizkaitarra puri-purian dagoelako. Beste bi partiduak gogoratu. Olaizola lehenak eta Irujok jokatuko dutela bihar. Labriten eta igandean Zarautzen Patxi Ruizek eta Xalak. Atzera Barriolak. Eugik ezkerrez eraman, egokia du Barriolak. Ederki jotako izan da. Patxik eraman ala ere. Barriola.
aretaren bila, nola ibiltzen den kantxan, Eugi. Hau da, gozamena pilotari hau buruz buru ikustea. Arriolak atzera. Eugik, Rontizera. Hau tanto gogorra da, oso gogorra. Eugik eraman, Arriola, ikaragarria ordea, Eugi, hau ere, ezkerrez, Arriola. Antu dotorea ikusten ari gara, benetan dotorea. Arriola. Gero eta atzerago, botea, zazpiterdian, 10etik Eugik. Oain dejadaik ezin, Abel, aurreak aziak eta. Hormabikoa bai ordea, Eugi iritsi, jende hartetik eraman, Barriolak barrura, ederra. Hasi eta bukatu, tantu ikaragarri ikusten dugu. Baina Patxi, Abel Barriola ondo, agintzen da, dena gozatu iztik. Baina Patxi eukaz defensa erakutxiuna, Eta lehen esan detena, lehen gol ikusitakoa, kantxan errez ibilizala, gustua ikusten dela, konfiantzak indaula, eta erakutsi dik, Tanton tane, defensa erakutxiuna. Eta hor, azkenean, baina Barriola ondo ondek, Hemen iritsiek eta jende tartea junde, bote handiekin, hor behar bezala ez dik zehatu. Eman zion nahikoa, Bai. Eta... Asko behartu dik, arriskutsu guen pelotoi. Oxean zeuek aizkotan aipatzen duzuena, hori ez dela bigarren pilotakada... 10garren, 12garren pilotakadan, hori asko zailagoa dela egitea, hain tantu gogorra jokatu eta gero. Bai. Oso ondo. Tantoa, ikaragarrizko tanto izan dek. Ondo jokatu, Baduela, buruz buruko norgehiagokak beste grazia bat. Eta bi pilotariak ondo aritzen direnean, tan gozagarria da partidu hori ikustea. 2-1 beraz. Aurretik Abel Barriola. Jakina, berea da sakea. Eta artilleroak Jose Miguel Leatxe da. Eugiren aholkularia, Jose Antonio Olaetxea. Gehienetan bezala Barriolarena. Abelen sakea. Erdi-erdiko sakea. Eugik ederki eraman. Hau ezkerraz eraman beharko du. Alba du bintzat. Barriola. Horrengoan bat ere gozatu gabe. Patxi Eugi. Pelota gara luzea. Berriz ere ezkerrez. Hori ederki egiten du. Hau ere gogorra daba. Patxi Eugik. Eta gainen, izan da? Gainen da tanto bikain izan dek. Asko arriskatu du, baina badaki arriskatu beharra duela Abelen zango harin horiek iristeko modurik eman ez diezaioten. Eta horixe da, pilota txapa gainean jartze. Horixe begira, nun ikutu duen. Beharra dejada. Bai, berea du. Dejada puntara, berea du. Patxi Eugik. Eta tantu dotorea lortu du. Baina markagailuan, jakina gauza ikusi du. Jo dituzten 46 pilotaka dauetan. Eta lehen da bizik ondorioa garbia da. Ez bada zerbaiteagatik bakarren batek mina hartzen duelako, edo eskuko mina, edo beste arazoren baten ordaina ez baldin bada, uste dut partidu gogorra ikusiko dugula. Biek dakite pilotan serio egiten, eta luze. Eta biek dakite dantoa bukatzen. Honek itxura polita du. Gogoratu, iaz. Olaizola gutizuela, kanpora
Atxiugi. Barriola final aurreko ligaskan sartu zen, baina ez zuen finalean sartzeko itxura dik eta jokorik eskaini naiz eta azera kaskarra eman eta gero txapelketa polita egin zuen. Leitzarrak. Ara, eta kaskarra egin dio Eugiri pilotak. Hala ere sakea bintzat egin du. Eugi. Eta muztea atzera. Haide hartu behar. Barriolak. Ematen, Hori, barruan justu. Eugik eraman. Eskarrezkarreko da Barriola. Ez da pilota kantxa erdian den. Gora. Gozatu dua. Patxi Eugi konfiantza ikeragarrik ikusten dit, oso ondo ikusten dit. Abel Barriola, bai, oaingo pelota guntzaio gora, baina bige hasiera hontan asko jokatzen hasi ditu. Ezkarrez gozatu du gehienetan bezala Barriolak, baina pilota goiko koltsoira joan zaio. Eta beraz, favorito esten aurretik, eta horrek esan nahi du aurreko polotegi hori, zentzu hoberen esan da, gero eta animatuagoa dagoela. Agizuet hiru alde batera ateratzen denean, eta partidua orekatua antzematen denean, orduan oihu ugari izaten da, eta zeuek ere antzemango zenuten irudietan, gaur betekada ikaragarria duela Jotibar pilotalekuak, eta bekalde horretan ere ez da mugimendu faltarik. Pilotari buruzko komentariotxo egin dizuegu, eta pilotalekuari buruzkoa egin beharrik ez dago, Josean. Batetik pilotaleku maikea, pilotariak asko maite du pilotaleku hau, eta bezetik buruz-buru jokatzeko, binaka jokatzeko bezalaxe oso egokia. Bai, oso sanoa frontoia, lurrele pelota bikain ibiltzen dek, eta betiko frontoia, eta hemen pelota igeinak partiu asko joan da betxerek, oain hemen da jokatzen ari denak, bai, gaur. Eta pelota iguztua jokatzen dira, hemen, frontoia, pelota iguztu. Oso bati bat esango nik sanoa dela, frontoia. Naturala, sanoa. Barriolak atzera korrekalditxoa egin eta eraman, hor da Patxi Eugi. Jarri Barrio. Ezkerrek atera. Hor jarri behar dio. Mine egingo bat dio. Ondo Patxi Eugi. Barruti barrura. Eta gainera baztertu. 4-2. Asko jokatzen Patxi Eugi. Eta pilotakada hori ere politia daba. Ezkerraldean jo. Eta bizi-bizi berriro ere ezkerraldera hurbiltzen dena. 4-2. Dirua korekatzeko joera du, eta kantxa gainean ikusten ari garena ikusita, ez da harritzekoa. Patxi Eugi da zakearen jau. Pilota Abel Barriolak. Itxulaz patxadan, baina bera ezagututa ez da erraz hori izatea, zake oso politia, eraman Barriolak ezkerraz oso ondo. Aire hartu behar Barriolak. Patxi Eugi. Ari da galantak ematen, hor da berriro ere. Barriola txarra, gaiztoa, zikina, eraman ordea. Jetxitako pilota zen. Barriola. Eugik erantzun. Ari dira pilotan. Eugi. Barriolak. Zazkia jarri du berriz ere pilota. Holda Leitzarra. Dejadatxoa Eugik. Barriola iritsi daiteke. Iritsi bai, baina eraman ez. Eta beste tanto errak. Abelek eskubit usten, gozatzen da, baina ez dira usten, eta Patxi Eugi netzat oso ondo ikusteite.
konfiantzakin, ibilin konfiantza ikeragarri, bi eskukin gozatzen, deja da konfiantzakin iten, ondo iten, gauz guzti dena ondo iten nahi de Patxi Ugi. Eta asmatzen, hor ere urruti xamarretik egindako dejada izan da, ondo iritsi da Barriola, ondo baino zuzen esan da, iritsi eginda, behartuta, baina eramaterik ez, eta bosgarrena Patxi Ugirentzat, bi ditu Barriolak, eta jokatu diren zazpitantzu goguetatik, gehienak, gogorrak, eta ondo jokatuak, eta ondo jokatuak. Beldurtu dira, Oxan, Barriolaren alde diru hain nabarmen jarri duten horiek. Horrendik ez? Etzien ez pentsatzen, honin pentsatzen, ez zuela, espero, Patxi Ugi gola jokatuko zunik. Patxi Euri izan diolen, pixkatatzen, hobi urtetan goiti bera etorri, Lehen urten ligilan ez zuen sartu, aurrakon berriz Agirrek irabazizioan, binakare pixkate goiti bere indadaula ematen dik, eman itendik, atzen aldi honetan ez talako ondo ibili, baina gaur oso ondo jokatzen nahi dek, gaur dek... Baina buruz-buruko pelotaria duke, Josen. Oain dara 4-5 urteko pelotari, gaur ikusten nahi gane Ugi, Buruz-buru aritzeko doai preziatuak ditu, ez da dudarik. Eta diru ia behalde zeok. Bai, parean, urdin. Eguztagun, bere urrengo sakea. Luze atera eskerron maikutuko du pilotak. Barriolak ederki erantzun dio. Hori da hori, errestoa. Barriola. Eugi, zazpitik. Hori ere bazterutako izan da, Patxi Eugi. Atzera eskerrez. Airez. Gainean da. Erne Eugi. Hori gaiztuagoa. 6 eta 2. Gorbotek askar xamarra egin dio Eugiri, baina Erne ibili da. Eta erabat behartuta. Eramaterik ez. Abel Barriolak. Begira, hortxe. Atzera. Eta ia buruz gain pasatu du pilotakadak pilotaria. 6 eta 2. Jakina ez da aldea. Buruz buru badakizue. Boladak ikaragarri izaten direla. Sakea duenak abantaila handia duela gehienetan. Baina lautanturen aldea hartzeko bea da, usteko baino. Barriola. Eta gora. 7 eta 2 eta estreineko azakez. Patxi Eugik. Barriolak ere ez du, azakez tanturik lortu. Gauzak hauan, Josen? Bai, oso urruti eta horti leku zailera botadik, juntzaio Abel Barriola gora, baina oso luze eta eskerpaten sartu, Patxi Eugi. Atera du. Hau eskuinez eraman nahi Barriolak, baina eramaterik ez. Eta hau etzen. Hain gaiztoa. Hau eraman beharrekoa zen. Eta utxen artean sartu beharko dugu. Jakina, estadistiketan azalduko zaigu Patxi Eugiren tantoa bezala. Baina hau utxe egindakoa izan da. Ikusi bestela errepikamena. Ez da egitzartzioen Barriolak. Ez
zaiola behar den bezala atera, edo uste bezala, edo... Normalen ezkerrez hartze pelotoita, harritzu da eskubiz hartzea. Zortzi eta bi. Bitantu errezkan zakez Patxi Eugik. Hau ere eskuinez hartu beharrekoa. Zerrezko. Begira, zazpian da Patxi Eugi. Amorraturik orain. Abel Barriola. Bi pilotak da ikaragarri jo ditu luzeak. Patxi Eugik bai, Bai. Dena gozatzen ari, Patxi Eugik. Eta Manos Barriola gainean da. Eta bote kaskarra eta bere estreineko tantoaren oso antzeko izan dago xen. Hala izan de, bai, oain gontan ikusi, Barriola asarretuta, behotuta, golpea tiraz pelota, eta bota pixkat eskubikin da gozatzen nahi de, baina ez dek agintzen da geixo hausi behar zauek, Benaie izango, baina igual eskubin txispa pixka falta, baina oain gontan tontan ikusi, asarretuta. Sake bueltatik hasita. Lehen urtean da aurrekoan Josean. Lehen urtean gehiago. Bazian Barriolak eskuinez pilota zabalaldera bidaltzeko ohitura hori ere. Aurten, orain arte ikustu dugunean behintzat, desente gehiago ari da baztertzen, baina kolpearena hori betiko aldunek. Eskerrez pilota errazago ateratzen zaio eskuinez baino. Hiru eta 8. Sakearen abantaila du Abel Barriolak. Sake bizia, azpian jota, edarki erantzun dio Eugik. Orain aide hartu behar. Gozatu gara, Bai. Orain ari da zabalaldera. Patxi Eugiren eskuari estio. Grazia hundirik egingo horrek. Gogoratu hortxe izan duela min. Barriola, hor bai. Hor luzea ematen dio. Ederki Patxi Eugi. Patxi Eugi defensan ikeragarri ikusten ditu, Bai, eta begi. Denen partiu ikeragarri ikeragarri. Hau ere ez du ederra ba. Hau ere ez du ederra. Eraman ordea. Abel Barriola. Eskuinez. Eugik eraman, oraingoan ez du gozatu Barriolak. Ertzeko modukoa dau. Nola bukatu behar ote dutanto derrenek. Formabikoa ez. Barriolak ez du asmatu, orain lanak beraren zat. Eta eramate ez. Eta Barriola. Ez du izango eskasaritu denik, baina asmatu ez duela behintzat. Garbia da. Gaurko hontan gehiago izaten ari dek, Patxi Eugi. Agintzen ari dek, eta agintzen tanto hontan ez agindu, baina ze defensa erakutsi du. Ikeragarrie, fede handikin ikusten dek. Be burukin fede ikeragarrie. Eta Abel Barriola berriz zein ez dakila pixkeat, Hor ikusten dit, pelota hona hartzen dene, pelota defensan dena eramaten ari zaiok, eta tantua ezin bukatuz. Agian, hain aurkari gogorra aurkitu ez balu, dagoeneko tantu mordoa eginak izango zituen, baina gaur Patxi Eugi defentsan lan ikaragarri egiten ari da eta tantoa bukatzerako orduan ere asmatzen eta pozgarria da, benetan pozgarria ez da atletarik gaztea izan daitekelako garaikoteko Patxi Eugi guztien ari garela. Ez ahaztu, buruz-buruko 6 final jokatuak dituela. Eta hauetarik 3 irabaziak. Belokiri irabazizion, 23 2000 urtean, urte bat lehenago Elkorori irabazizion. Bi txapelketa izan zituen urte hartan. Arretxeren aurka ere lortu zuen garaipena 86an. Eta beraz badaki bai joko honen berri.
Hortxe duzue, orain arte, 124 pilotak da. Barriolak botez 51, Aires 9, Eugik 52 botez. Eta gainontzeko guztiak Aires hartutakoak, 12. Markagailua, horitxe da daturik esanguratsuena. 9, Patxi Eugik, 3, Abel Barriolak. Eugiren zakea, zake politia. Erantzuna ere alakosi izan da. Eugik atzera. Barriolak, Aires. Orain mingi egin behar. Patxi. Kanpora. 10-3. Azintzi puntioa falta zaio, Barriolari. Agindu nahi du. Eta Jose Guz ari da aitzitik. Patxi Eugi. Eta goxean 10-3. Partidu zulo handi edikik eta gainean aspaldit izaten nahi no, Patxi Eugi oso ondo ikuste dela eta gaur zail izango dut. Partidu Patxi Eugi aldeikia. Hasierat ikusi, aurreko ataldetan. Hortxe da Patxi. Lan erdietara iristeko amorratzen. Zazpitantoren aldean markagailuan. Ahoizkoaren zakea. Hau ere zake oso politia. 11-3. Zakez 3. Hau bai, hau zake ikeragarri hauen. Eira. Indartsua, beti jotakoa. Azken unean baztertzen den horietakoa. Amaika eta 3. Ere buruari nimuak eman nahian. Barriola. Ez da gaskiari baina, aurkari asko sobetu ari da. Atera du Patxi Eugi. Txapapera. Eta hau ere, zake erraza zen. Bera bezalako pilotari batentzat. Eta azken bolada honetan, erraz xamar lortu ditut tantuak Patxi Eugik. Zazpigarrena zakez lortu du, 8garrena ere bai, 11garrena ere bai, 12garrena ere bai. Bai, hau eramateko, batuen aurreko sako izan dugu oso zailo eramateko. Bai, antzen eraman beharreko izan ditu beste 3. Atera du. Barriolak erantzun. Ez du esperantzarik galdu nahi. Leitzarrak. Patxi Eugik luze. Ez iritsiko. Ez iritsi. Gaiden, Zeibikik, gaiden. Bai. Patxi Eugitena egiten ari da ondo. Zakea ondo. Bigarren pilotak da. Hain garrantzitsua den bigarren pilotak da. Ondo. Eta orain. Jose Antonio Olaetxearen aholkuari jarraiki. Atxeden alditxo hartu du Abel Barriolak. Eta ardezagun tarte txiki hau iragarkietara jotzeko. Gogoratu, markagailuan 13-3 aurretik dela Patxi Eugi. Laizter izango duzue, hemen gertatzen denaren berri. Iragarkien bueltan, horrentxe arte. Kaixo berriro ere, Gabon, pilota zaleok, hemen txegara. Atxeden alditxoa bukatu dute pilotariek. Eta prest da, Patxi Eugi, urrengo sakea egiteko. Atera du. Ezkerrez eraman Barriolak alba du, eraman du. Hor da Patxi Eugi. Errez ere, bizi, zango eta beso.
Ondoren Barriola. Atzera Patxiugi. Gainean da. Barriola geraman. Eubik eskuinez. Hortzeok, Abelen zea. Gaur airen zebilkik eta Patxiugi agintzen aidek hortxe zeok Abelen zea. Eskubi horrekin ez du lausten. Lehen bezala, hoen dela bi urte. Urdun eskubi zausik ezin baino. Oain golpea juntzaioko ez dik osatzen, ez dik hausten, ez dik behartzen, beharra hilde. Formabikoa Eugi itxino da ordea. Itxi eta dena eman galanta. Itxi, Abel. Erne dago Patxiugi. Bai, alkar ondo izan zuetuk eta Abeleke hor aurren harrapatzen honen bipa eta ez normalen bukatzeik da zaizeo partidu guztin hor besteaten iritsindek eta bain kontan eden boa mantziok eta iritsi eta pasa intzio. Eta fizikoki osondo Patxiugi. Tanto gogorrak jokatzen ari da eta tanto gogorren bukaeran ere asmatzen. Hor erraz iritsi da, baina gero hundia eman dio. Ondo dagoenaren seinale. 14-3. Era bat ez, baina ia era bat hautsi zaigu partidua. Patxiugik mailarik hoberena birua partidua zeran. Doblean zegoen Barriolen alde, orain ia ez dago bere aldeko dirurik. Patxiugi. Atera du. Barrolak eskerrez eraman. Dejada puntan ederra. Ederki. Patxiugi. Esan bezala bere-berea duen jokaldi horretan. 15-3. Ikuslen artetik Enga Patxi oiukatzen diote, baina itxuraz gaur ez du kanpoko laguntzaren beharrik partidu handia egiteko. Eta Joxanen aipatu duguna pozgarria dela Patxiugi horrela ikustea. Nik uste hainbat pilotazalek makurtu arazi nahi zuela Patxiugi. Binaka ez delako pilotari ikusgarri horietakoa. Azken hilabete hauetan behintzat. Eta buruz buru ere egin beharrekoak eginak zituela eta horrelako batzuk entzun eta irakurri ditugu, baina oraindik ere erne ibili beharko da ahoizkoarekin. Bai, hoi bi urten bakik ikusten dekena. Binaka behin ez dikola goi mailen beti jokatu di, baina ez dikola besteatu gaine luzitu izan duguna. Tanto bukatzea kosta ikizan eta pelotariok, baina Patxiugi beti izan duek atzeneko urte askotan, bai lautardin eta bai manoan buru katxa guztien beti finala jokatuz, eta urdun bi urteotan ibiliek ez de jokun ibili, eta urdun finaletan da, semifinaletan da ez de sartu ez lautardin, eta ez... Bai, gero, enpresak batzutan kanporare utzidik, binakako txapelketatik, eta bat... Baina binakai, manoan, eta jendek pentsatu di, besasoiko benetzean, gizona du sasoiko benan, 30-35 urtekin. Eta jendek esatezin ez zaia, ez zula lehengo mailik datuko, baina gaur oso ondo ikusten dit. Gaur lehengo mailen ikusten dit, eta pozgarri goi beti, pelotariat rekuperatzea, maila ontako pelotariat rekuperatzea. Orain txedu beste aukeratxo bat. Abel Barriolak. Laugarrena lortu du eskerrez egindako dejada txoni esker. Orain berriz ere pilota aldatu. Xantoni Olatxearekin ari da berriketan. Nola jokatu erabakitzeko. Eta Goxean, orain arte ikusi dizkiogun pilotak behintzat. Egokiak oso. Eta honek ere tankerako itxurarik. Horrek ematen dit bote gehiago. Bai, pixak biliko te da. Hala ematen dit honek. Baina hala de frontoi honek eta geixo ametitzen dik.
Baina pelotak oso onak ikusizkiu, partidu honetan oain azteko. Lan hain beharko pelota gainea. Bai. Pelotariak zenbat balio duen erakusteko modukoak. 4:15. Arriola, sakearen jabe. Eugik eraman, hor da Barriola. Eugi horrela sartzen diren Sotamano atzetik. Eskua txikitu gote zaio ematen du. Baktestik osatu pelota. Ia dominatzea, agintzea pasa egia esateko patxi egi. Hor eskudio zorretzo txispaik. Bagina, orain Eugi, bizkarra erakusten. Barriolari. Eskerrez leitzakoa. Eskuinez, oizkoa. Ejadatxoa. Gaina eta tanto. Doktore. Urrutitik hori bai, Ia azeiko egotarritu gindu, Baina, gaineen izan da. Eta txalo hau denak. Eta gehiago. Merez egituen tanto izan da. Lekutatik bota du dejada. Baina, hau ere, justu, gainean izan. Amasei eta lau. Hortxe duzue. Azken jokaldi hau. Eta hor, keinu berezi xamarra egin du Abel Barriolak. Ez da bebileko eskuko minez edo eskuin horrekin ez da, hain gutxi gozatzeko. Lehen da biziko tantotan gogotik eman dio, baina behin bidiru tantot jokatu du. Eta gero, gozatu ezinik ari da eskuinak etekin. Patxi Eugiren sakea. Atera du. Hore, sake politia. Luzea. Tanto. Eta tanto. Eraman beharrekoa, sake. Bai. Ezkerpa etero oso ondo eta zaio. Sakez bost baditu. Patxi Eugik. Alerik ez. Barriolak. Gehiago sakatzeula, baina gaur aukera gutxi izan di sakatzeko ere, baina. Patxi Eugik, ia bost badizkik. Konzentratuik, lana ondo eginez, gozatuz, bere maila erakutsiz, ari da Patxi Eugi. Eta 17 da, 17 eta lau. Diru kontuak isildu dira, Arriolak eraman. Patxi Eugi, bazterraren bila lortu du, hau ere gaiztoa da, Abelek eraman nola edo ala. Hau ez da hobea. Hori ere frontizera. Hori ere eraman. Eugi agintzen ari da. Erabat ordea. Eta horixe. Zabalean utzi. Eta 18 garren. Erabat agindu du tanto honetan ere. Erakustaldi haundia egiten ari da Patxi Eugi. Eta ezinaren islada da Abel Barriolaren aurpegia. Ezin erantzunik eman aurrelariaren joko ugaldeari. Buruz burukoa krudela dela esaten dute eta egia da. Halako txesperantzak zituen Leitzarrak. Hainbeste aste pasa entrenatzen, eta gero Arerio 18 joan da. Ez du horrendi partidurik galdu, baina zaila izango da gaur Eugi 22 ziniste. 19 eta lau.
Sakez. Seigarrena. Artean oraindik ez dituzte. 200 pilotak da jo. Eta hauetariko gehienak partiduaren azken tantutan izan dira. Hemeretzi eta lau. Patxi Eugi. Erdi-erdiko sakea. Barriolak gora. Sakearen errestoan. Sorterik gabe ari da. Sorterik edo trebeziarik gabe ari da. Barriola. Ezine. Zazpitan tu lortu ditu Sakez. Bat dena ondo iten, dena ondo ateatzen, ondo jokatzen, konfiantza ikeragarrikin da beste berriz. Abel Barriola berriz ezine erakusten ari da. Pelote hone ezin agindu, restatzeko hone konfiantza gutxi, salduta, pelote hone momentu askotan. Aurre sakea daba. Aukera izan ditunen tanto bukatzen ez dira asmoatu. Eta zazpigarrena. 21 eta lau. Ez zuen ematen partidu honek bide hau hartuko zuenik, baina buruz-buruko badakizuen doa den. Lehen da biziko tantuetan, bina izan dira, partidu orekatua, itxuraz, lan asko egin beharrekoa, baina une batean, plast, uskatu da, Barriolak ezin, Patxi Eugik gelditu ezin, eta azkenen ostakea egin du partidu honetan, Agoizkoak. 22 eta lau, Patxi Eugi, final erdiko ligaskan izango da, eta hemendik aurrera uste dut Patxi Eugiri buruz gehiago hitz egingo dugula. Josean, Patxi Eugi guztua, finala irabazi baluke bezala. Ikaragarria. Nik uste zenbait garaitan finala irabazita beti izate de pozikeragarri baino. Bi urte norberan egon da, nik uste gaur final bat irabazita bezala poz hartu dula. Hor lau benetan sartzea, ligila hortan sartzea, hauen helburue eta Patxi atzea Eugi goiendek eta poz hartzeu, lehen esan deunagati. Pelotari handi bat atzea berriz errekuperatuek eta goi mailen jokatu dik gaur, aspalditxon ikusi hon partidu goena jokatu zio, txapeldun zan garaieko partidu jokatu dik, maila ikaragarrikoa, eta zorionak merez izki Patxi Eugi. Emango dizkiogu gustora zorionak Patxi Eugiri, Patxi zorionak. Eskerrik asko. Bueno, volvemos a ver al gran Patxi Eugi. La verdad que sí, estoy muy a gusto en la cancha, estoy disfrutando de jugando la pelota, estoy gozando de mi pelota, estoy andando a gusto y estoy a gusto, la verdad se ha dicho. Ha empezado el partido y hemos comentado, bueno, va a ser duro, va a ser largo, se ve que los dos están igualados, 22-4. La verdad que los primeros tantos han sido muy duros, la verdad que hostias, si seguía así pues el partido va a ser terrible, ¿no? Pero bueno, yo creo que luego he aceptado a sacar a ratos y luego sobre todo he gozado bien de derecha y he acabado bien. Tanto yo creo que he jugado bastante bien y a ver, pues bueno, cuando uno juega bien, pues normalmente el otro no puede hacer nada. Si hubiera sido al revés, yo también pues poco puedo haber hecho, ¿no? La velocidad siempre es muy importante en todos los deportes y a la pelota también. La verdad que sí, que tocando la pelota rápido siempre se suele hacer hueco, ¿no? Pero ya te digo, esta vez me ha tocado a mí, he tocado bien la pelota y a ver, pues estoy defendiendo, ¿no? Puede haber sido al revés, pero bueno, ha sido así. Alguno dirá que hemos recuperado a un pelotari, a un manomanista, pero yo creo que tú nunca has pensado que estabas fuera de los mejores. No, la verdad es que no, la verdad es que yo he tenido mala suerte, llevo año y medio con muchas lesiones, muchos problemas, no puedo coger juego, la verdad es que bueno, toda la gente dice muchas cosas, pero la verdad se ha dicho que es que entre una cosa y otra no me está dejando jugar la pelota. Ahora llevo un par de meses mal de manos, pero bien físicamente y se está viendo ahora en la cancha, ¿no? Es agradable ser el primer clasificado de la Liga de Semifinales. La verdad que sí, para mí es un sueño, ¿no? Ya te digo, estar otra vez entre los grandes, después de haber estado muchos años, para mí es como si estaría un chaval con zapatos nuevos, ¿no? Pues nada, a gozar, Patxi, y felicidades. Quiero que ese triunfo a un amigo mío que se llama Andoni y va para el triunfo. Vale, eskerrik asko, Patxi, segi ondo.